Kaixo, egingo dugu 2021 urteko ohiko deialdiko lau ariketa. Esaten du, enpatia test batean, aztertutako populazioaren 40%, 4 puntu baino gutxiagoko emaitza lortu zuen. Badakigu, testaren emaitzak 4,8 puntuko batazbestekoa duen banaketa normal bati jarraitzen diola. Orduan, argi dago testaren emaitzak direla edo dala aldagaia, gure ekisa, eta ekisak jarraitzen duela banaketa normal bat, horrela esaten duelako buruketak, 4,8ko batazbestekoarekin eta jarriko dugu sigma desbideratze tipikoa bezala, ze desbideratze tipikoa ez digute moten. Izatez, agalderan esaten digute kalkula ezazu banaketaren desbideratze tipikoa. Orduan, zein da erabili beharko dugun datua, aurretik ematen digutena, populazioaren 40%, 4 puntu baino gutxiagoko emaitza lortu duela. Hau da, horrek esan nahi du, X txikiago edo berdin lauren probabilitatea izango dela 0,40. 4 puntu baino gutxiagoko emaitza baldin bada, momentu bat, jarri beharko dugu txikiago lau. Kasu honetan ez dauka garrantzi handirik honek, ze banaketa normal batean badakizue hemen txikiago berdin edo txikiago jartzeak ez duela esertxo ere aldatzen. Orduan egingo duguna izango da irudikatuko dugu Gauss kanpana. Azken finean X aldagaiak banaketa normala jarraitzen baldin badu, bere grafikoa horrelako itxure izango leuke. Erdian jartzen dugu batazbestekoa, 4,8. Orduan esaten digutena da, 4 baino gutxiago ateratzearen probabilitatea dela 0,40. Zelan erabiliko dut datu hau, begira, egingo duguna izango da, aterako dugu balio honen baliokidea Z aldagaian, hau da, normal tipifikatuan, eta tipifikazioaren formularen bidez kalkulatu ahal izango dugu desbideratze tipikoa. Begira, nik badakit 4 baino txikiago edo 4 baino gutxiago ateratzearen probabilitatea dela 0,40. Eta badakit ere 4 horrek baliokide bat izango duela banaketa normal tipifikatuan, Z. Hemen batazbestekoa da 0, eta 4 horrek izango duela hemen baliokide bat, baliokide bat. Baliokide honek utziko du ere 0,40ko probabilitatea bere eskerraldean. Eta badakit 0ren eskerrean dagoen balio bat danez, hau izango dela negatiboa. Orduan jarriko dutzator bere seinu negatiboa. Orduan, zelan kalkulatuko dut balioa? Begira, bere simetrikoa, bere balio simetrikoa, baino beste aldean, hau da, pluska izango litzatekena, honek utzi beharko leuke hemen 40ko probabilitatea. Horrek esan nahi du, alde honetan uzten dugun probabilitatea izan behar dela 0,60. Beraz, Z txikiago edo berdin Karen probabilitatea 0,60 baldin bada, horrek esan nahi du, Karen balioa izan beharko dela 0,255. Hemen gertatzen dena da 0,60ko probabilitatea bilatzen badozue taulan agertuko dela bi balioen artean. Eta orduan horrelakoetan egiten dugune izaten da tarteko balioa hartu. Orduan, K baldin bada, momentu bat, hortxe. 0,255, orduan gure lau honen baliokidea izan beharko da minus 0,255. Orduan, badakigu lau eta minus 0,255 minuska baliokideak direla. Horrek zer esan nahi du? Tipifikazioaren formula aplikatuko dugu. Hau da, Z berdin, X ken batazbestekoa zati desbiazioa. Orduan, Z dagoen lekuan jarriko dugu minus 0,255. Gero, X dagoen lekuan badakigu X kasu honetan dela lau. Batazbestekoa 4,8 eta sigma desbiazio tipikoa da kasu honetan ez ezaguna. Hemen egin behar dugun guztia da, hau biderkatzen pasatu alde honetara, hau zatitzen pasatzen dugu, eta badaukagu sigma kalkulatuta. Eta sigmak ematen du 3,137. Goaz orain hurrengo galderarekin. Desbideratze tipikoa 3,14 puntu baldin bada, ze puntuazio gainditzen du populazioaren 35ek, soilik? Orduan, orain, esaten digute X-ak jarraitzen duen banaketa dela 4,8, 4,8 badakigu, lehendik daukagun datua dalako, eta orain esaten digute desbideratze tipikoa dela 3,14. Orduan, momentu bat, marraztuko dugu kanpana, hemen dugu, erdiko balioa
lau,8, eta orduan galdera da, ze puntuazio gainditzen du populazioaren 35%. Hau da, puntuazio batetik aurrera utziko dugu populazioaren 35%. Vale? 35% gainditzen duen puntuazioa. Bueno, orduan, bilatu behar dugu balio hau. Bueno, balio hau egin dut 4,8ren eskuman, zergaitik, ze bere eskuman utzi behar dugun probabilitatea da 0,35. Hau da 0,5 baino gutxiago. 0,5 baino handiagoa izango balitz, orduan egin beharko neban 4,8ren eskerraldean, bai? Pentsa, kanpanaren erdiak neurtzen duela 0,5. Orduan, eskuman utzi behar badugu 0,5 baino txikiagoa dan balio bat, egin behar dugu batazbestekotik pixkat eskumarantzago. Orduan, kontua da, hemen 0,35eko probabilitatea usten baldin badugu, beste aldean geratzen zaigun probabilitatea eta tauletan begiratu ahal izango duguna, izango dela 0,65ekoa. Hau da, momentu bat, zeta txikiago berdin kaspi zeta deituko diogu. Izango da 0,65ekoa, bai? Pentsa, egin behar dugun lehenengo kalkulua dela banaketa normal tipifikatuan. Momentu bat, horrela. Banaketa normal tipifikatuan hemen 0 balioa daukagu, eta orduan karen baliokidea kaspizeta deituko duguna, utziko du bere eskerraldean 0,35eko probabilitatea, eta eskumaldean 0,65ekoa. Orduan, zeta txikiago edo berdin kaspizetaaren probabilitatea da 0,65. Bilatzen baldin badugu probabilitate hau gure balio taulan, ikusiko dozue horrela zehatzetan mehatz ez dela agertzen, bi balioen artean geratzen da, eta orduan kaspizeta, erdiko balio hartzen baldin badugu, izango litzatekela 0,385. Orduan, orain egingo duguna, izango da, tipifikazioaren formulan momentu bat, sartuko ditugu gure parametroak, orduan 0,385 berdin, x-ken 4,8 zati 3,14. Eta ebazten baldin badugu x hemendik, ikusiko dozu ematen duela 6. Horrek zer esan nahi du? Momentu bat, ze puntuazio gainditzen du populazioaren 35%? 6ko puntuazioa. Hori izango litzateke, 6ko puntuazioa, momentu bat, gainditzen du 35%. Bagoaz hurrengo galderarekin. Desbideratze tipikoa 3,14 puntu baldin bada, populazioaren ze ehunekok du batazbestekotik 2 puntu baino gutxiagora dagoen emaitza bat. Orduan begira, irudikatuko dugu lehenengo eta behin banaketa normala, momentu bat, egingo dugu hemen. Gutxi gora bera. Suposatzen da simetrikoa izan behar duela, baina eskuz egiten nagoenez, ez da bat ere simetrikoa ateratzen. Orduan hemen daukagu x aldagaiaren banaketa, eta erdiko balioa 4,8, hori dalako batazbestekoa, Eta orduan esaten digute batazbestekotik 2 puntu baino gutxiagora dagoen emaitz bat. Orduan, 2 puntu baino gutxiagora dagoen emaitza, izango da 2,8tik 6,8ra dauden emaitzak. Hau da, momentu bat, 2,8tik 4,8ra dago askoz jota 2 puntuko desberdintasuna, eta 4,8tik 6,8ra ere 2 puntuko desberdintasuna dago. Orduan, eskatzen digutena da kalkulatzea 2 balio hauen artean geratzen den populazioaren portzentajea. Orduan, hau da kalkulatu behar duguna, portzentaje hau edo probabilitate hau. Orduan, egingo duguna, izango da, planteatuko dugu. Alde batetik x izan behar dela, handiago edo berdin 2,8, eta aldi berean txikiago edo berdin 6,8. Horrela kalkulatzen egongo ginateke, hemen erdian geratzen den probabilitatea. Orduan, egin behar duguna, orain da tipifikatu. Balio hauek tipifikatu egin behar ditugu. Orduan, momentu bat, zeta berdin 2,8, ken 4,8 zati desbiazio tipikoa, 3,14, honek ematen du minus 0,64. Eta kalkulu bera egiten baldin badugu 6,8rekin, honek emango du, momentu bat, 0,64. Orduan, geratzen zaigu, kalkulatu behar dugun probabilitatea dela minus 0,64
txikiago bardin z, txikiago bardin 0,64. Orduan, hau, zelan kalkulatzen den ikusteko aurreko bideo batzuk ikus daikezu, ez bai? Kasu berezietan azaltzen dut zelan kalkulatzen direzen probabilitate honek. Kontua da, hau izango litzatekela, momentu bat, erratu eginaz, hemen, idazterakoan, z txikiago berdin 0,64 bider bi, ken bat. Horrela geratuko litzaiguke. Izango litzateke z txikiago edo berdin 0,64, baina positiboan gehi z txikiago edo berdin 0,64 berriro ere positiboan, horregatik jarri dut bider bi, ken bat. Orduan, honek ematen du 0,468. Hau da, zuek bilatzen baldin baduzue balio hau taulan ikusiko duzu ematen duela 0,6389. Eta orduan ja eragiketa guztiak ematen du 0,468. Orduan, eskatzen digute populazioaren ze eunekok du bataz bestekotik 2 puntu baino gutxiagora dagoen emaitza. Izango litzateke populazioaren, momentu bat, euneko 47,68. Eta horrela bukatuta.